Osasuntsu mantentzeko, aktibitate fisikoa ezinbestekoa da. Eta hori lortzeko, aukera merke eta eroso batetaz arituko gara gaur. Korrika egitea. Oso garrantzitsua da gure helburua garbi edukitzea. Ondorengo aholkuak osasunari eta ongi izateari lotuta daude batipat. Arropa aukeratzerakoan erosotasuna izango da garrantzitsuena. Eta horretarako, erosi aurretik probatzea izango da gauza ezinbestekoa. Intentsitateari dagokionean, minutuko taupadei begiratuko diegu. Ritmo apal eta osasungarri batean aritzeko. Horretarako beharrezkoa izango dugu edozein dendatan eros dezakegun horrelako pultsometro bat. Minutuko bihotz taupada maila egokia erabakitzeko orduan, Phil Maffetonen metodoa gomentatzen dut. 180aren formula izenekoa. Gure taupada erritmo osasungarria jakiteko, 180ri gure adina kentzea bezain sinplea da. Hau jakin da, gure korrikaldia suabe-suabe has dezakegu eta progresiboki lehen komentatu dugun erritmora irits gaitezke. Erritmo hontara iristean bakoitzak bere ariketaren iraupena erabaki dezake eta saioa bukatzerakoan progresiboki joango gara, erritmo hori jesten 5-10 minutu tarte horretan. Bukatzean, gorputza luzatzea eta berridratatzea oso garrantzitsuak izango dira. Gorputza ez zigortzea lehentasun bezala duen metodo honek, korrika saioa astean nahi adina aldiz errepikatzea albideratuko digu, aktibitate fisiko egoki eta osasungarri batekin eta bide batez endorfinak ekoiztuko digu.